ote izagendun hori otarra, baina erdi zarauzkoa, haundien oiei botereari jartzen zion bekozkoa. Ikastoleko aurrekin berriz persona goxo askoa, haundia izan da txikienengan utzi zuen arrastoa. Ura zen ura, suhartasunez, ideiak ahoratzea, sentimentuak ta inventuak iruditan loratzea. Bere gustoko ez litzateke neurriz kanpo goratzea, nahi genduna zen apalta ozen kantuan gogoratzea.